Azeria jarri zen arbolapean eta esaten dio palaguz eta itzela bainarekin oilarrari. Zer egiten duzu goi horietan zure euroekin? Noren beldur zera? Nire ez nator zuen bila zuei gaitz egiteko, eta bai lurreko berriak zuei emateko. Ez dakit nik ezeren berririk, diotza oilarrak arbola gainetik. Eginda bada, esan zion azeriak lurreko lau oineko eta hegazti guztien artean betiko bakea. Hemendik aurrera ezin ekarri gaitzik egingo diogu. Jaitsi zaitezte bada behera zure lagun horiekin eta bakearen izenean egingo dugu elkarrekin baskari ederra bat. Benaz bena, diotza oilarrak, poza handi bat ematen didazu berri horrekin. Eta hau esan da, jaso zuen burua eta luzatu iduna zerbait balekuz bezala. Zer dakuzu, esaten dio azeriak, dakustaz, diotza, txakur bi datozela harinka eta zaunka eta torriko dira bakearen berri honak guri eta zuri ekartzera. Hala bada, txakurrekin, hemendik jaitsita egingo dugu guztiok baskarik zuk diozuna. Agur, agur, esaten dio azeriak, banoa ni hemendik, oilarrak arbolatik. Eroa, nola zoaz? Zeren beldu zarra bakeak egin badira? Txakurrek ere ezin gaitzik egingo dizute. Hori hala bada, dio azeriak, baina gerta liteke datozen txakurrak bake berririk ez jakitea. Honekin, ihes egin zuen txakurraren zain egon gabe. Ipuin honek dio, asko jakinentzat badirela asko jakinagoak. Gezur batek agertzen duela beste gezur bat. Ez bada inori gezurik sartu, gezurra ez dakizun agertu.